Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri, eta bueno, webinar hau lead proiektuan kokatzen da. Bertan ikaskuntza erraztea eta berrikuntza masterra, lead eta bi diploma, Chief Learning Officer eta irakaskuntzarako rol berriak garatzen dira. Eta bueno, ikaskuntza esperientzia hauetan errazte lana egin ahal izateko prozesuak, estrategiak eta tresnak garatzen dire. Eta webinar ziklo honetan, testu inguru desberdinetan, ikaskuntza eta berrikuntza errazteko gakoak zuekin partekatu nahi ditugu. Zikloa otsaiak 11an hasi ginen eta gaur bigarren saioa dugu. Eta hurrengo astean, martxoak 24an, hirugarrena. Gaur, Eneko Bidegain eta Aitor Zuberogoitia izango ditugu gure artean. Eta haiek testu inguru hibridetan errazteko gakoa, nerabeak eta sare sozialak izenburua duen hitzaldia egingo dute. Eneko Bidegain, Euskal Ikasketan doktorea da eta gaur egun Mondragon Unibertsitateko ikertzailea eta irakaslea da. Bera, batez ere ikus-entzunezko komunikazio graduan dago. Eta, bueno, lehen hau ere Euskaldunen Egunkarian eta Berriako kazetari lanetan ibi izan. Bai? Idazle ere badekogu, ez, Eneko? Eta gero Aitor Zuberagoitia ere dekogu, bera kazetaritzan doktorea da, huesin irakasle ikartzailea eta bi graduetan dihardu lanean, ikusentzunezko komunikazioa eta humanidade digital globalak. Bai? Eta azkenengo honen graduko koordinatzailea da. Eta bera ere idazlea bebai bada. Bai? Eneko eta Aitor, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko kolaborategia, 15 eta 16 urteko, ez? Nerabek sare sozialetan dituzten joerak aztertu zituzten eta gaur ikerketa horren emaitzak partekatu dituzte gurekin, bai? Nahiko testigantza jaso zituzten, nik uste 1200 edo, eta horrezagatik pentsatu dugu, hortik ondorioztatu aldizela hainbat gako, testu inguru hibridoetan, gazteekin, lana edo, beraien ikaskuntza errazteko gako batzu jaso alditzugula hortik, ez? Eta, nik besterik gabe, utziko zaituztet, Eneko eta Aitorrekin, eta espero dugu, interesgarria izatea, gaur entzungo gure. Bai, eskerrik asko Eneko eta Aitor, hemen egotearren, eta aurrera, zuenak hitzak. Mila eskerra gurtzane, eta, bizatitan egingo dugu gaurko aurkezpen hau, lehenik Aitorrek aurkeztuko du pixka bat hau zemarko teorikotan eta ze aurrekariten inguruan osatuta dagoen, eta gero nik ikerketaren emaitzak berak azalduko ditut, jarri dugu, prestatu dugu PowerPoint deitzen den haietako bat, eta partekatuko dut goraintxe zuekin. Eta nik momentu honetan Aitorri utziko diot hitza, eta gero itzuliko naiz emaitzak aurkeztera. Ondo, arratsalde on denoi. Eta, ikusten duzuen moduan, zera, izenburu luze samarra dauka gaurko hitzaldiak, testu inguru hibridoetan errazteko gakoa, nerabeak eta sare sozialak. Bigarren zatiari dagokionez, hori argi ikusiko duzue zertaz ariko garen, ez da? Baina behar bada lehengo zatiko testu inguru hibrido kontzeptu horrek, zalantza sortuko dizue, ezta? Zertaz ari ote dira hauek, ezta? Zertaz ari gara testu inguru hibridoez ari garenean, testu inguru hibridoez ari garenean, funtzean esan nahi duguna da, dagoeneko bereizketa ez dela hain argia, edo lehen egiten zen bereizketa zurrun samar horrek, batetik offline-a eta bestetik online-a, gaur egun ez daukala horren besteko gaurkotasunik edo zentzurik. Duela urte batzuk 2015ean Europako batzordeak eskatuta ikerketa bat burutu zuten Luciano Floridi Oxfordeko Internet Institutoko ikerlaria buru zela eta hor zera diapositibaren eskuineko hegalean aldamen behean ikusten duzuen publikazioa atera zuten The Online Manifesto. Online konzeptua, ez da? Eta zer esan nahi dute horrekin, online konzeptuarekin?
Ba, onlinea eta offlinea ez dirala ja bi mundu bereizi eta beregain, virtuala eta erreala gaur egun nahasian ageri zaizkigula etengabe eta humanoak ere etengabe elkarrekintzan dihardugula makinekin. Gaur egungo bizimodu horri hain zuzen ere online diote eta horretaz ari gara hain zuzen testu inguru hibrido ez ari garenean, hau da une oro sarera konektaturiko bizimoduaz. Bueno, hori izango litzateke lehenengo idea bat kontuan epa kontuan hartu beharrekoa, ezta? Eta bigarren idea kontuan hartu beharrekoa da, ba, gazteak direla hor hibridoetan hibridoenak, ezta? Eta ez da guk bapatean maukapetik ateratzen dugun kontu bat, datuek diote horrela. Adibidez, Common Sense Media da estatu batuetan gazteak eta sare sozialak ikertzen dituen erakunde bat, eta berak dio, 2012 geroztik etengabe sare sozialen erabilera etenbarik hasi dela nerabeen artean. Europan EU Kids Online da proiektu erreferentziala arlo honetan eta proiektu honen iazko txostenaren arabera Europako batasuneko herrialde gehienetan gazteen erabilera sare sozialena bikoiztu egin da 2010 geroztik. Eta erresuma batua Europa da, baina ematen du ba Brexitaz geroztik ez dela in Europa, ez da? Bueno, ba Ofcom da erresuma batuan ikusentzunezko ez arduratzen den erakundea, eta Ofcomen arabera 12-15 urte bitarteko gazteen 183 smartphonea zeukaten iaz, eta 171 sare sozialen batean kontua zeukan. Gazteak argi dago, hau da beste idea bat, beraz, gazteak on life bizi dira une oro. Eta hau hasiera baino ez da, dio urrengo diapositibak, eta zergatik diogu hori? Bueno, adituen arabera transizio momentu batean bizi garelako. Transizioa zergatik? Bueno, oraindik formatu virtual klasikoei eusten diegulako, hau da pantailari eusten diogu. Bitartekari bat dago gure eta unibertso virtualaren artean, pantaila. Naiz eta pantailetan, erresoluzioan, tamainan, malgutasunean, ukimenean, sentsibilitatean, hobekuntzak egin diren, dudarik ez, baina funtzean hor jarraitzen dute pantailek bitartekari izaten, ezta? Kontua da, adituen arabera, berandu baino lehen pantailak bazterrean geratuko direla eta gure zentzumenek inmersio bat egingo dutela errealitate virtual areagotuarekin. Hor zuzenean esperimentatu ahal izango dute, zuzenean, ezelako bitartekaririk barik beste errealitate horrekin. Eta hori, uste baino bizkorrago etorriko omen da. Bueno, eta noiz hasi zen hau guztia, hau da, pantailen omnipresentzia hau noiz abiatu zen, bueno, ez dago data bat zehatz bat jartzerik, ez da, baina adibidez, Katalunian 2004an ja antzeman zioten, hango nerabeek, hango ikusentzunezkoen kontseiluak ikerketa bat egin zuen, eta jan esaten zuen, nerabeek denbora gehiago ematen dute telebista aurrean, 980 ordu euren konputuaren arabera, ikasgelan 960 ordu. Eta klaro, hori ikusita esaten zuten, zerbait egin behar da, ze telebista eta pantailak, zera, eragin handiago izango dute edo dute dagoeneko ikasgelak berak baino, ez da? Eta orduan, ez da bai da bat azaleratu zen, alfabetatzen mediatikoaren premiaren ez da bai da, hain zuzen ere. Eta, klaro, zertaz dihardugu alfabetatze mediatikoaz dihardugunean? Bueno, hainbat definizio daude, ez dago bat eta bakarra, definizio bat eta bakarra, baina definizio guztiek funtzean hiru dimentsio izaten dituzte oinarrian. Hau da, alfabetatze mediatikoa da, batetik, jendeari zelan iristen zaion input mediatikoa, edabideetako edukia. Bigarrena, zelan erabiltzen duen jendeak eduki hori, eta zelan interpretatzen duen. Eta hirugarrena, zer egiten duen gero, input mediatiko horrekin. Bueno, kontua da, input mediatikoaren ekosistema aldatzen ari zela ikusirik, hau da, internetek guztian kasgora jarri zuela ikusirik, UNESCOk pentsatu zuen gaiari heldu behar zitzaiola,
Eta 2009an egin zuena izan zen, ba, bueno, lehenengo urrats bat, zein da egoera. Eta munduan, hainbat herrialdetan, kontua zertan zen, alfabetatze mediatikoa ikasgeletan zelan lantzen zen, ba, mapa bat egin zuen. Hori izan zen UNESCOk egin zuena, eta urte berean, Europako batzordeak, batetik lehen aipatu duguna berretsi zuen. Hau da, alfabetatze mediatikoa dela, edabideetara eta haien mezuetara iristeko abilezia batetik, bigarrenik, mezuak eta edabideak eurak ulertu eta kritikoki ebaluatzeko gaitasuna, eta hirugarrenik, testu inguru desberdinetan eduki eta mezuak sortu eta komunikatzeko gaitasuna. Eta klaro, hori batetik horrela definitu zuen Europako batzordeak 2009an, eta horrez gain esan zuen, hau ikasgeletan landu beharra dago. Bueno, ba, Europako batzordeak hori esan, eta bi urtera UNESCOk prestatu zuen alfabetatzen mediatikoa ikasgeletan lantzeko kurrikulum bat, irakasleentzako kurrikulum bat. Eta bertan, arreta berezia jarri zion edabideen konbergentzia prozesuari. Hau da, ikusten zuen, irratia, telebista, prentza, guztiak lehen ez bezala, orain denak plataforma batean interneten bat egiten zutela, eta, bueno, ba, eskoletan horri erantzun beharra zegoela eta hori zelan landu aztertu beharra zegoela esaten zuten, eta horretarako proposamen batzuk egiten zituzten kurrikulum honetan. Bueno, arrezkero hori edabideen konbergentziarena txiki geratu zen, edo atzean geratu zen, bueno, oraindik badago, baina beste kontu bat etorri zen gero, sare sozialen estanda, ez da? Web bat punto zeroa web estatikoa zen, baina web 2.0arekin, web dinamikoarekin, lehen kontsumitzaile utz zirenak, eduki sortzaile ere bihurtu ziren, mezuen elkartrukea izugarri areagotu zen interakzioa zarean, eta hortaz, horri erreparatu beharra zegoen, ez da, sare sozialaren gorakadari eta komunikazio paradigmaren aldaketari berari funtzean. Claro, aldaketa hau zer da, positiboa edo negatiboa. Ba, honen aurrean, ba, betiko moduan, iritzi desberdinak daude. Batetik, batzuek diote, batzuen ustez, sare sozialak baliagarri dira, gazteen sormen eta elkarlan gaitasunak garatzeko, eta zera, lan kolaboratiboa errazteko, oso positiboak dira. Eta beste batzuen ustez, aldiz, ba, sare sozialen gehiegizko erabileraren ondorioz gazteek galera batzuk izaten dituzte, adibidez, arreta luzaroan fokalizatzeko gaitasuna galdu egiten dute, edo eskastu egiten zaizkie empatizatzeko gaitasuna eta baita aurrez aurreko komunikaziorako gaitasuna ere. Hori beste aditu batzuek, ikusten duzuen moduan, ba, betiko moduan gustu guztietarako iritziak. Edozein kasutan denek azpimarratzen dutena da gaztez, teknologiaz eta sare sozialez ari garela saihestu behar dena dela horri ikusten duzuena, simplifikazioa. Zergatik, ba, dimentsio bakarreko fenomenoa ez delako dimentsio bakarreko fenomenoa, gaia oso konplejoa delako eta aldagai askok eragiten dutelako bertan. Eta bitartean zer, ba, batetik Buckingham da arlo honetan guruetako bat, ezta? Eta berak dio, duela urtebete pasatxo esan zuen, ba, oraindik eskoletan arlo hau erabat garatzetik oso urrun gaudela, hori zioen batetik. Eta bestetik, ba, ikusten duzu, ez da, horri irudian agertzen da gazte bat selfie bat egiten, bestetik, hainbat ikerketaren arabera, ikasleak jantzita daude alfabetatzen mediatikoaren bi dimentziotan, zeintzuetan, ba, batetik edukien produkzioan eta bestetik edukien zabalkuntean, baina ikerketen arabera asko zerrenago dabiltza, mezu mediatikoak interpretatu eta horien azpian gordetzen diren balio eta ideologiak deskodetzerakoan edo. Adibide bat, youtuberrak, ez da, gaur egun gazteentzat erreferentzia argi diren komunikatzaile horiek. Bueno, ba, Aaron Ramsfot, Fedele eta Tarragok youtuberren fenomenoa aztertu duten, eraben gantzelan eragiten duten, eta haien arabera, YouTubek oraindik eragin mugatua dauka nerabeen identitatearen garapenean,
baina nabarmentzen dute euren ikerketaren ondorioetan, jarrera argia dagoela imitatzeko youtuberren hizkera eta gustuak eta janskera ere bai. Hori, indikadore moduan aipatzen dute, ezta? Datu adierazgarri moduan. Eta marko hau amaitzeko pare bat ohar batetik. Bueno, orduan nazioartean zeintzuk dira gai honen inguruan eztabaidan edo mai gainean jartzen diren gai potoloak. Ba, gai batzuk, aldagai batzuk etengabe errepikatzen dira. Batetik, puntu beroak edo esan dezagun, ezta? Batetik, identitate eraikuntza. Zelan eragiten dute sare sozialek eta sare sozialean dauden elkarrizketek eta dinamikek nerabeen identitate garapenean. Kanpora begirako identitateak eraikitzen dira, hori da eztabaida gaietako bat. Beste bat, pribatutasuna, hirugarren bat, jabetza. Jabetzen dira hor jarritako edukiak norenak diren eta ze ondorio duen horrek eta azkena, arriskuak eta segurtasuna. Bueno, Buckinghamek adibidez kritika bat egiten dio Europan eta nagusi diren ikerketetako batzuei, EU Kids Online eta esaten du, etengabe ari zarete fokalizatzen arriskuetan eta segurtasunean, eta behar bada gehiago, arreta gehiago jarri beharko zenioketen, erabeen motivazioak eta praktikak benetan ezagutzeari. Bueno, horre gainera geroeneko kasalduko dizuen ikerketarekin badu zerikusia, abia puntuetako bat izan zelako hori. Eta amaitzeko, bueno, Euskal Herrian zertan gara, alfabetatze mediatikoari dagokionez. Bueno, ba, lehenengo ikerketetan, edo lehenengo egin ziren ikerketetan, enfasia jarri zen nagusiki ikusentzunezko tradizionaletan, batez ere telebistan, eta eskola testu inguruan. Gero azkena markadan, ba, ezin zan bestela izan, noski, gazteen eta sare sozialen gaiari heldu zaio, azkena markada honetan. Arlo honetan, bueno, oro har referentzia da alfabetatze mediatikoari dagokionez Euskal Herrian, EHUk eta UNESCOk Donostian daukaten komunikazio eta hezkuntza balioak katedra, eta, bueno, gazteen telebista kontsumoa ikertu hasi ziren haiek, eta gaur egun fokatuago daude, gazteen telebista kontsumoa ikertu hasi ziren eta gaur egun fokatuago daude interneten eta nerabeen gaian. Arreta berezia jartzen diete arriskuei eta segurtasunari. Bueno, ba hori da beraz gure ikerketaren testu ingurua, nerabeen sare sozialen erabilera eta motivazioei jarri izan gura diegu guk arreta, baina hori gaineko kasalduko dizue, zabalago segidan. Bueno, guki ikerketa egiterakoan, aipatu ditugu, nola batetik ze motivazio erabilera daukaten, sare sozialetan, kanpora begira ze irudi erakusten duten, pribatutasuna nola zaintzen duten, sozializazioan zer egin duen eta hizkuntza ohiturak ere zein duten. Ibili gara 17 ikastetxeetan, Gipuzkoan 15 ikastetxe eta Lapurdiko 2 ikastetxe ere hartu ditugu. Denak behar edukoak, euskara ikasten duten ikasleak, aldeotatik baldintzan zeko izan daudenak, eta 1.192 ikasleren parte hartzea izan dugu. Batetik, galdetegiak erantzun dituzte, 1.192 ikasle horiek, horietatik gehienek beren eguneroko bat bidali digute, eskatu denean eguneroko bat idazteko, kontazetatzen egun bat sare sozialetan nola pasatzen duten, eta gero itzuli ginen ikastetxeetara, ez denetara, baina erdietara gutxi gora bera, eta ez da baida taldeak egin genituen ikasle horiekin. Egu 1.192 ikasle horiekin, erdiarekin, hitz egin genuen ez da baida taldeetan. Honoktik informatzio asko lortu genuen. Batetik, ze sare erabiltzen dute, zein dira gustuko dituzten sareak. Horretokean, Gipuzkoako emaitzak eman da, ia denek YouTube erabiltzen dute, 1.88 inguru dira YouTube-en erabiltzenak, hori da beren edukiak jasotzeko kanal importanteenetako bat, WhatsAppa ere ia denek daukate, eta Instagrama ere gehienek, 1.85 edo. Gutxiago dira Snapchatenak, 1.61 bat, eta kontuan hartu behar da ikerketa hau egin genuela iazko utzail inguruan pasa ginela
pentsetatik eta garaiatan TikTokek zeukan 150-eko pisua. Gaur egingo bagenu ikerketa hori, TikToken pisua askoz handiago izango litzateke, adibidez, aste honetan behasainen izan ez ikastetxe batean eta lau ikasgeletan galdetu nuen, haien uste zein izango zen emaitza handiena, gehien agertzen zen, eta orain dira denek TikTokera uste dute erabilien eta denek laukote denek, ia ia denek TikTok kontu bat. Alde horretatik, 16 urtetako naizik TikTok denek daukaten, nahiago dute Instagram, eta 15 urtekoek nahiago dute TikTok. Ez da ikerketa zientifiko bat, labien oso txikia da, baina kokesnatzen du azken hilabetetan irakurtzen ari garena TikToken bilakaerari buruz. Eta Facebook eta Twitter dagokionez, gutxiengo batek erabiltzen dute, 10 Facebook eta 20 Twitter, eta ez dute, txikak beren gurasoen sare sozial gisa identifikatzen dut, eta ez dute oso ongi ulertzen nola funtzionatzen duen eta zertarako den. Lapurdin, emaitzak antzekoak dira, salbu Snapchatek pisu handiagoa duela Lapurdin, eta WhatsAppek pixkat txikiagoa. Bai, eta Facebookek ere pixka bat handiagoa. Baina, orokorrean joera berak dituzte. Noiz eta zergatik erabiltzen dituzte sare sozialak. Bueno, batetik, askok erantzun dute, eta askok diodanean proportziorik ez dugu atera, hori atera du beren egunerokotik, orduan azterketa kualitatibo bat da, baina maiz ateratzen dut erantzuna da, esnatuta lehen gauza egiten dutena mobila hartzea, ikusteko ea badaukaten mezturik, WhatsAppean, edo Instagramean, edo lagunek Instagramean edo Snapchatean argazkirik igo duten, beraz, gehienek goizetan hori egiten dute. Beste askok, aldiz, gozaltzean, zekan izan daiteke esonatu gruko eta gozaltzean, beste batzuk gozaltzean, edo gozaltzean gero, gozaltzean erabiltzen dutera diotenek, eta gauza bera, bazkaltzean erabiltzen dutera diotenek, normalean aipatzen dute momentu egotan bakarrik daudela. Gurasoak jadanik lanean daudelako, bazkaltzen dutenean ere gurasoak lanean daudelako eta bakarrik bazkaltzen dutelako. Kasu haietan telefonoa konpainia egiten die. Eta beste momentu bat ere begiratzeko da autobusaren zain, do lagunen zain daudenean edo aspertuta daudenean hori erantzen dute. Alde horretatik, ikusten dut azken jatu behar dela nerabeen azten egin dugun ikerketa horretan, noiz eta nola erabiltzen duten neko guk ere isla bat ikusten dugula, ez? Nerabeak egiten dute, baina nerabeak ez direnek ere egiten dute, ez? Edo zen momentutan, momentu lipo batean, hobia ateratzea. Hori egiten dute, beraz, kompainia bat, da? Eten gabe hor daukagun, hor daukaten kompainia bat. Aspektuta daudela diotenean, baita ere, bada, etxeko lanak egiten ari direnean, pandemiko bat ez lan hori egiten aspektuta daudean, hori ateratzen dute, Instagram sartzeko, edo YouTube sartzeko, edo ez. Bueno, zertarako erabiltzen dituzte sare sozialak, edo hori. Batetik, eta ia denek lagunekin hitz egiteko. Eta komunikazio kanal nagusia da gaur egun mobila, sare sozialak, izan daiteke Instagramen bidez, WhatsAppen bidez, Snapchatten bidez, baina komunikatzeko tresna da dira berentzat sare sozialak elkarren artean komunikatzen dute eta hori goizean goizetik oheran sartu arte. Komunikatuta dauden momentua ez dela gehiago presentziala edo ez dela presentzialarekin hasten eta bukatzen. Ez dela ikastolara joatean eta ikastolatzen zuzean hasita bukatzen, baizik eta denbora guztian dela konektatuta. Gehienek, eguneko 80 erabiltzen du musika entzuteko, beraz gaur egun YouTube, asko agertu da YouTube, eta beraz da YouTuberen helburutako ala musika entzutea, musika entzuteko gailua hori bihurtu da, eta gustuko edukiak ikusteko ere bai erabiltzen dute eguneko 80. Gustuko edukiak, zenbizkan kaskiak, bideoak, eta, bueno, hor, elkarretik eta ateratzen dira, pasatzen dituztera minutuak edo orduak behar bada Instagram sartu eta bideo bat bestearen atzetik ikusten, ez? Beraz, edukiak ikusteko. Edukiei buruz,
tutorialak ikusteko ere erabiltzen dute asko, uniko iruite maseiek, bideo tutorialak, izan daitezke ikastolako, ikastetxeko azalpenak ematen dituzten tutorialak, ariketak egiten laguntzeko tutorialak, beraz, bueno, sare sozialen helburu nagusia da, kontsumoa. Ehuneko bogeita hamazazpi dira edukiak argitaratzen dituztela erantzun dutenak. Bai? Beraz, ehuneko bogeita hamazazpik argitaratzen dituzte edukiak, gero xego egin dugu nolako edukiak, edo ze jarrera duten edukiei buruz, edo nintze da zenbat egiten dituzte. Ehuneko berrogeita sei bideo jokoetan aritzeko erabiltzen dituzte, ehuneko berrogeik lagun berriak egiteko, eta hori importantea da, elkarrezketetan maiz hitz egin dugu eta beren egunerokoan ere maiz hitz egin dute edo gure galdetegian badenun galdera bat ze esperientzia hon izan dute sare sozialetatik eta ze esperientzia txar esperientzia honetan da lagun berriak egitea. Nola egiten dute lagun berriak? Normalean bistaz ezagutzen dituzten pertsonek izaten dira edo lagun baten lagun bat edo lagun baten lehengusu bat edo lehengusu baten lagun bat bistaz ezagututa eta gero ahemana lehen kontaktu hori egiten dute sare sozialekin, bat ezen Instagramekin iaz, eta galtzen baitira, lehen kontaktua sare sozialetik da, eta sare sozialek alde horretatik asko erraztu die ezagutzen ez dituzten, edo ongi ezagutzen ez dituzten pertsonekin ahemanak egitea. Ligatzeko erabiltzen dute baita ere, ehuneko hogeik hori erantzun dute, eta ehuneko hamalauk erantzun du aitortu dute pornografia kontsumitzeko erabiltzen dituzela eta ere sare sozialek. Hemen ikasleen hitza da, realitatearekin konparatzea hori beste ikerketa bat izango litzateke. Eta orain, pixka bat zen nolako irudi erakusten duten uzak ezka daukaten irudiari du. Kezka bat, gehienek aipatzen dutena, denek aipatzen dutena, bestek pentsatuko duten. Bestek ze iritzen duten, argitaratuko duten irudiari buruz. Orduan, hor, badago, erantzunaren kezka hori, edo beste balorazioaren kezka hori, orduan, honek, ondorio bat dauka baita ere, eren autoestimoaren araberako jajera. Normalean, aldetu dugunean, zergatik igotzen dut argazkero, zergatik ez dut argazkirik argitaratzen, ezkeratik ez duten argitoratzen egon azkaltzen dutenean, da, eskotan da, ni enaiz polita eta Instagramen dauden guztiak, influencerrak eta hola, edo beren egon lagun, eta gire oso dirain, oso polit, eta horren bateraiek zoken arabera konparatzen dute, eta zoken akazia hori izan eta akazia bat, akaziak ez ikotzeko. Kaso guztietan, erakusten dituzten akaziak, beti irudi baikukak izaten dira. Aldo getatik, txikan erakusten dute irudi bat triste daudenean, edo hola. Hori ere galdetu dugu, zergatik ez erakutsi eguneko edozen momentutako edozen animotako irudiak, zergatik ez dut jartzen horretik triste daudenean, eta erantzunak, gehienetan izan ditugun erantzunak oso evidenteak direla erran genezake. Ba, jatzentu da, nik izten agonean, ez zaitan burutik pasatzen, ez zait, ez daukat gogori, telefono hartutan ere gugori agazkiak ateratzeko, ez agazkiak ateratzen dituzte, momentu positibuetan, lagunekin daudenean, ondertzen daudenean, zago bat eratzen ari direnean, edo, alai daudenean, ez? Alegia, ez dela irudi prefabrikatu bat, ez dela ez dutela eraikitzen beren narrazio bat, baizik eta publikatzen dituztela argazkiak, gustatzen zaizkienean, egiten dituzte argazkiak, eta gustatzen bazaie, egiteratzen dute Instagrameko beren arian, edo ez, batzuk bai, torpeite postureoa behitzen denot egiten dutela, baina eskok diote, eskera eskontanea goa dela. Ez, orduan, bueno, askotan, leporatu izan zaie sare sozialei, egiten dela gure bizitzaren narrazio idealizatu bat, eta orduan begiratzen badira gazteen sare sozialetako biografiak oso oso politak dira, oso alaiak denak, gazte garakite hori ez dela realitatea, gazte garakite ikusten dutenean, beren lagun baten
agitalpenak ikusten dituztenean, eta agitalpen sorta hori ikusten dutenean, eta betiko guztik, eta betiko lai, barakite, teorian erakite hori ez dela realitatea, ez dela izan benetako realitatea, baina ez da hori bilatzen dutenean, ez? Zentenean, momentu honak, partekatzea da bilatzen dena, eta ez dela bereziki planifikatzea. Importantea da, atxegitea lortzea Instagramen, bilatzen dute, hau da, agazki bat igo, eta atxegite dutxi jasotzen da dute, hau da dago, horretaren sentsazioa, da beste zioren bat, ala ere, Instagramek ez dut aldatu zuen duela gare bat urte, eta hori da, ezin ditugula ikusi beste erabiltzailek argitaratzen dituztenean lortzen duten atxegite kopurua ezin dugula ikusi. Eta hori positiboa izan da, ikasleko bat diote, ba, bueno, ba, norbaitek ez baditu espero zituen atxegite guztiak lortu, bueno, berak daki, baina lagunek ez dakite, orduan, ridikulua edo ez dute egiten duten duten. Eta gero, bueno, atxegite azten bat lortzen dituzten, bai, hori nozke moten dira atxegite, hori ere, baloratzen dute, ez? Askotan, sare sozialetan gertatu zeizten gauza positibo bat da, ba, akazkia eta jitaratu eta zekitzeinek atxibitzea eman dio, ez? Zena dut guztuko pertsona batek, edo pertsona famatu edo influenzer batek. Orduan hor, atxibitzearen jatorria eta kalitatea ere baloratzen dute. Ezin dutena kontrolatu aldiz da, bere kontrolatzeak eta zeirudi publikatzen duten, baina beste batek ere argitara ditzakete bere argazkiak baimenik gabe, eskotan, eta argazkietan ez dira behar da eren momentu politenean, eta ari gustatzen argazki hori. Hori askotan argazki da, gustatu edo esperientzia txarra zotatzen dutenean, bai, norbaitek argazkiatu nire argazki bat, nire baimenik gabe, eta argazki horretan enago polit eta okatera nez, ez, argazki izan duteke, eren buruari atoretako argazki bat, edo izan duteke, taldean, taldeko argazki bat, eta argazki horretan ez argitagona da, kontrola dezakete zer argitaratzen dute, baina ezin dute kontrolatu beste zer argitara dezakete. Eta zer arrisku eta zer aukera. Bueno, hortan sartu horretik, aipatu dizuet ez lehen, galdetu geniela, galdetegian, izan alduzu bizipen positiborik sare sozialei esker, eta alabaldin bada zein, eta izan alduzu bizipen negatiborik sare sozialen gatik, eta alabaldin zein. Bueno, askoz gehiago izan dira positiboak aipatu dituztenak, gutxi gora bera bieren, bizipen positibo bat izan dutela, bierenek diote bizipen positibo bat izan dutela, eta eren batek gero diote bizipen negatibo bat izan dutela. Bueno, kontua da, arriskoen aurrean nola jokatzen diren. Bueno, batetik bada, argazkiak publikatzea, zabaltzea, baina bueno, azkenean jarraitzaile asko dituzte, beren Instagrameko kontuetan eta bat, baina bai filtro batzuk eraikita dauzkate. Ez dute edozein argazki argitaratzen, baina bereziki, ez dute edozein argazki publiko guztiaren esku uzten. Horra dituzte, bueno, Insta story horietan, Instagrameko story horietan jartzen dituzte argazki gehienak, eta labor du irauten dute, eta normalean, publikatzen jartzen dituzte askotan, eren lagun onenek ikusteko modua. Ez kontaktu guztien, bosteun jarraitzaile baldin bat dituzte, eta bosteun jarraitzaile horiek ez dituzte ikusteko agotzen, bezik eta beren lagun talde urbilekoen. Ez hori honok zintzo batzuk barautzatu eraikiten. Arrisko handiena, esperientzia txarretan nahi zagertzen dena da, pertsona ez ezagunek, edo ezagunak izan arren, erabiltzaile anonimotik ahemanak sartzen direnean, ahemanetan sartzen direnean horiekin, lagun eskaerak egiten dizketenean, edo mezuak idazten, bueno, hori maiz gertatzen da. Maiz gertatzen da, pertsona ezagun batek, edo pertsona batek modu anonimoan, lagun eskaera igortzea, eta lagun eskaera igortzearekin batera, edo mezu pribatu bat idaztea. Halakotan, nahiko sistematizatuta dute blokeatzea pertsona horiek. Eta identifikatzen dute nahiko horrez, ba, susmagarriak diren pertsona horiek. Susmagarriak zeren arabera, baina ez dituzten lako zagutzen, edo mezu, ba, hola guapa, edo holako mezu batzuekin hasten direnean ahen manetan. Eta nolak ere, ez kontuz, lako pertsonek. Eta egiten dute normalan blokeatu. Lehen momentutik ez bada,
azkar blokeatzen dituzte pertsona horiek. Beraz, defentsa mekanismo batzuk eraikita dauzka. Bizitza pribatuaren inguruan hor ezin dugu baieztatu adostasunik edo badagoenik. Ez eztabaidak ikusi ditugu, galderak egin dizkiegu ikasleei eta eztabaida bat egon, batzuen ustez argitaratzen dutenean argazki bat gardenak edo zintzoak izan behar dira, joan kondartzen dauden momentuan argitaratzen behar dute, edo korretan dauden momentuan argitaratzen behar dute, edo argitaratzen dute argazki hori, momentuan bertan argitaratzearen aldekoak dira bat. Horrein baldin badaude Ezkoketan, orain argitaratu behar dute. Argazki, eta beste batzuk diote, ez, baina horrek arriskoa gauzka, zeren eta nik publikoki zabaltzen behar dut, orain txendun nagoen, ba, behar da, lapokek badak eta momentuzan etxe hau txik dagoela, eta bueno, alako, ez da bai da batzuk agertu dira, ez? Berdintasunaren eta zintzotasunaren, eta beste batzuk ikatritasuna zaintzearen aldeko autua egiten dute, ez? Orduan hor, bi ikuspegi horiek badaude, eta orduan batzuk egiten dutena bat, zenean argitaratu, eta beste batzuk argitaratzen dute, geroago. Ordu batzuk geroago, edo egun batzuk geroago. Hor, bueno, pribatu tasunari buruz, teorian bederen, amagoz, amasi urteko, nire bat dituzte zenbait, datu edo jakintza ezagutza, gero besterik da, horren arabera, horren horrean ze jokaera duten. Dena den, erantzuten ziguten, orain argiteratzen dituzten gauzak, eta bizperuk lehenago argiteratzen zituztenak, ez dira bat erauta bera, eta behin ikusten dute, nahi dut ez dituztenean argiteratzen zituztenak, ez dituztela argiteratu. Bueno, eta besteek ere, eman dezakete gure behit. Pribatutasunaren zaintza, ez dago bat gure esku, ez dago bat argiteratzen dituztenaren esku, eta esleak baldin badaude, festa baten lagunekin eta lagun batek argitaratzen badu agertu eroko bat, horren peren zibatu pasuna dukatu da. Eta gero agertzen den beste arazo bat, da, irainak, iruzkin gaiztoak eta egiten direla. Askotan ezkutuan, hau da, irainaren biktimak ez dut jakiten, zeren eta izaten baitira, sare paraleloak edo laguntalde paraleloak, txikiak edo itxiak, ba, jendearen aurka hitz egiteko, eta orduan ez da beti iristen biktimaren gana, baina batzutan bai iristen zaizki. Orduan hor da daude, ba, hasieran aipatu dudan hori irudiaren, edo besten iritziaren kezka hori, bueno, ba, hor ere islatzen, ez, irainetan. Eta gero beste alde negatibo bat azaldu dena da, jazartena, jazarpena askotan lotuta egoten da kontu anonimoekin edo pertsona ezagunekin, horregatik ere blokeatzen dituzte, askotan batera doaz, eta jazarpen horretan izan ezkera mezu astunak behin eta berriz eskaerak egitea, izan daiteke eskatu gabeko irudiak bidaltzea, horretan hitz egiten ari gara zakelen iruditaz, eta neske bidaltzen zaizkien zakelen iruditaz, gehien bat, eta hori nahiko horretu gara da maten du, erantzun eta meitzak askotan egitu zaigulako, eta izan daiteke irudiak eskatzea. Baina, erran bezala, okean okean ere, defentsa mekanismoak eraikita dauzkate. Bueno, eta ez dugu denbora asko behitzen, baina, bueno, hau ziren elementu arrisku elementuak badauzkatenak defentsa mekanismoak eta gero orokorrean gauza positibo asko aipatu dituzte eta bereziki hasieran aipatu duena lagun berriak egitea eta harremanak zabaltzen eta baita ere elkar laguntzea delako lanak egiten eta bat, ez? Eta bukatzeko hizkuntza ohiturei buruz ere galdetu dizuet, ez? Orduan, Gipuzkoan, euneko goita meretzik diote, galdetik hartu ditugun, euneko goita meretzik euskara erabiltzen dutela nagusiki sare sozialetan. Eta gainerako gehienek, euneko hirurogei gehi bat gutxiko da bera, nagusiki gaztelaniaz ari da, eta gutxi batzuk ingelesez, eta oso gutxi batzuk euneko bat edo beste hizkuntzaren bat. Zergatik, lapur dinere antzekoak dira, euskararen pisua txikiagoa da oraindik, euneko goita bostat dira, frantzistaren pisua euneko hirurogei inguruan, gaztelaniak badauka pisu pixkat,
ingresak ere bai. Zergatik hizkuntza joera horiek. Batetik, ezagutute, erabiltzen duten hizkuntza sare sozialetan dela beren hizkuntza, beren ama hizkuntza, etxeko hizkuntza, lagunekin erabiltzen duten hizkuntza, hori da, alegia, ondoriozkoatzen dugu. Ze hizkuntza ohitura daukaten, aitorrek hasieran aipatzen zuen offline bizitza horretan, ze hizkuntza ohitura daukaten, ba, hizkuntza ohitura hori errepikatzen da online bizitza horretan, beraz, hibridazio horretan, zubi garbia dago, ez? Beren hizkuntza izateaz gain, honekin lotuta, azaltzen dute da hainbatek, hobeto moldatzen direlako, hizkuntza horretan, edestan, ez? Batzeko, gaztelaniaz hobeto moldatzen direlako, edestan, ez? Euskaraz hobeto moldatzen direlako, ez? Orduan, trebetasuna, hizkuntzarekiko trebetasuna ere, faktore oso importantea da, gero sare sozialetako hizkuntza ohituretan. Eta gero gara beste osagai bat, horretun bukatzen dut aurkezpena, gailuaren konfigurazioa eta baita ere sareko edukien hizkuntza, ez? Kontsumitzen dituztenak gehienik nagusiki gaztelania edo frantsesez dira, horregatik ere diote gaztele erdara da jotzen dutela sare sozialetan, eta gailua ere erdaraz konfiguratuta dagoelako. Eman ditute batzuk azaltu, no? Eta galdetu genien, zergatik eta nola, eta bueno, adibidez, idazketa adimen artifizialaren bidez erresago da gaur egun mezkoak idaztea, ia testua berak idazten du gailuak, eta hor, gaztelaniaz eta frantsesez, mezkoak asko azkarrago idazten dira, gailua bera konfiguratuta baldin badago hizkuntza. Bueno, nik ondorio gisa errango nuke bai gazteak oso beren egunerokoan erabat txertatuta daukatela gazteek sare sozialak, smartphonea erabiltzea, beren gailu bat da. Aztertu beharko litzateke zenbaterako ezagutza daukaten, hau da, gauza bat da Instagram edo TikTok erabiltzen oso trebeak izatea, beste gauza bat da digitalaren mundu hori sakontzen dut eta digitalaren munduak ematen zuen aukerak ez dut hori da daude hainbat ikerketa azken aldian agertzen ari direnak non nerabeek informatikaren arloan eta digitalaren munduan ez dut oso mugatua daukatea eta nik uste dut etorkizun era begirako ikerketa lego bat izan litekeela hori, ez? Eta bilagen ondori da, eta labuz dut, nik uste dut, etekin gehiago ateratzen dutela sare sozialei eta smartphoneei, kalteak bai. Bueno, behar gara galderen zer utziko dugu tartetxo bat. Aitek nahi gauzik egiro itzuri holtzara eta zakiten dauden entzule galderarik edo badaukaten. Agurtzan ez zaitu entzuten. Mikrofonoa. Vale. Bai. Bai, ez, iruditzen jat interesgarriak dizela, ez, datu horiek, ez, behintzat evidentziak baditzugu, ez, hainbat eta hainbat alderdietan. Niri pixkat bururatzen zaidana da, eta ni esaten dut, bueno, zelan aprobetsatu, ez? Ikerketa honen emaitzak, ba, beraien ikaskuntza edo erraztu alizateko, ez? Osea, non jarri fokoa. Nik ez dakizuek horren inguruan hausnartu duzuen, ez? Baina, ez dakit, iruditzen ja, ba, niri apurtzu de beldurra ematen dit, eta hori ere onartu behar dut, ez? Gaur egungo realitate honek. Baina gero, joe, irudiarena eta horrelako emaitzek ere, niri informazio asko ematen didate gero guk haiekin, ba, ikaskuntza esperientziak edo diseinatzen ditugunean kontutan hartzeko. Nik uste dut besteen menpekotasuna oso importantia dela. Ze pentsate du, osea, dauz denbora guztien hori, besteok zer pentsatzen duten haien inguruan, ez? Eta niretzat hori oso gako importantia da formazio testu inguruetan, eh? Ez dakit zuek hori, ez dakit pentsatu zue horren inguruan edo zelan interpretatzen dituzue datuak, ikaskuntzari begira edo zer.
Eta kezkagarria. Pare bat gauza aipatzekotan, batetik uste dut ez dut gogoratzen zera ikerlari bien izena, baina Uesin eta Desentetan egonda daude, bikotea dira katalanak, ez dakit gogoratzen zaren. Fernando eta... Hori da. Haiek azpimarratzen zuten asko, ez da Buckinghamek ere esaten duena. Interneten kontuan eta ikertzen denean askotan nerabeen inguruan, etengabe ari dira, begira zelako arriskutsua den, begira zenbat arrisku dagoen, begira tal, eta aldiz askoz gutxiago eurei entzun, eta euren praktikekin, eta eurekin batera ikertu, hori gutxi egiten dela esaten zuten, eta nik uste hor badagoela zerpentzatua ematen duen kontu bat, haiekin batera egon, haien motivazioak entzun, haiekin zertu, ezta. Eta gero bestea, bai, esan duzuna, ba, literaturan da asko agertzen den kontua da, ba, kanpora begirako identitateen hori, ezta, eta beste iritziak zenbateraino baldintzatzen duen gurea, eta hori, bueno, eko zu ere jardun zara pixkat, ezta, datuetan zelan agertzen den hori. Bai, bai, nik uste dute, bai, egia da, Aitor esaten dozuna, eta de facto badau ere, ez bakarri gazteekin, umeekin ere, ez, mugimendu bat, nun, bueno, umeak ikerlari, ez, eta beraiekin jutea, ba, bueno, pixkat erabiera batzuk ba, aztertzen, eta jutea ikusten, ba, zelan erabili, ez, hainbat tresna, eta hainbat, bai, beraiekin batera ados nau, bai, oza, hori bai, baina besteak ere, kezkatzen da. Ez dakit, besteren batek beste galderaren bat edo deukan, edo... Bueno, pues ez baldin badaue gehiagorik eta zuek ez badozu ezer gehitu nahi, ba igual hemen utziko. Bueno, mil esker. Oso ondo, mil esker, gonbidapenagatik. Venga, mil esker. Bai. Agur, agur. Gracias.